Menderik mende ama lurra habitatzen dugun gizakiok behin eta berriro galdetu diogu geure buruari zer dela eta agertzen diren koloreak. Esaterako belar freskoa zergatik da berdea mundu guztian? Greziako filosofoek esan zuten argi zuria garbiena zela, distiratsuena, baita argi zuri hori itzal nimino batekin nastuz gero, gorri bihurtzen zela ere. Hori azaltzeko zera esan zuten. Garraren kolorea gorriska da, suaren kolore zuria eta kearen kolore iluna nahasten direlako. Zergatik agertzen da ostadarra beti kolore berdinekin? Norvegiako biztanleek ostadarra euren gudari ausart hilek paradisura bidean igarotzen zuten zubia zela uste zuten. Zientziak ordea, teoria zehatzagoak eskaintzen ditu, logikoagoak eta emaitza praktikoekin egiaztatzeko modukoak. Bideo honen xedea hauseda, gure ingurumarian dauden koloreak nola eratzen diren ezagutzea. Az gaitezen bada, koloreen munduko eskutukoak aire zabalera ateratzen. Argirik gabe ez dago kolorerik. Paisaia bat, lore bat, ezken ituzke ikusiko argirik ezpalego. Argi horresek berak ahalbidetzen du guk hainbeste kolore ikustea. Guretzat gauzak euren kolore, zapore, usain eta ehunduragatik dira ezagunak. Norbaitek izen bat esan orduko irudikatzen dugu izen horri dagokion gauza. Esaterako, batek esaten badu azenarioa berehala datorkigu burura laranja koloreko eta zapore eta usain ezaguneko tuberkulua. Baina bere kolorea argiaren araberakoa da. Bere kolorea Distiratsuagoa izango da argi gehiago jasotzen duenean. Aldiz, kolore motelagoa izango du zenbat eta argi gutxiago jaso. Gure begiek argia duena baino ez dute ikusten. Gure begiek gaien koloreak gai horiek xurgatzen eta islatzen duten argi kopuruaren arabera ikusten dituzte. Horrela bada, badira gai batzuk jasotzen duten argi guztia xurgatzen dutenak gai beltzak dira ikatza esaterako. Beste batzuk jasotzen duten argi guztia islatzen dute. Gai zuriak dira elurra esaterako. Beste batzuk jasotzen duten argiaren erdia islatzen dute. Gai grisek esaterako argi eza dela eta gauez, gauza guztiak beltzak direla iruditzen zaigu. Baina ilargia zer? Ilargiak eguzkiak igortzen dion argia islatzen du, horregatik ikusten dugu hain zuzen. Argirik ez dagoenean, objektuek ezin dute argirik islatu. Beraz, kolorea argiaren mende dago edo hobe esan da, kolorea argiaren parte bat da. Ikusi alduzue, ikusi alduzue kolore dun argi izpi hori, ikus dezagun berriro. Gizateriak menderik mende etengabe galdetu dio bere buruari nondik sortzen diren kolore biziko zerrenda horiek. Zergatik agertzen diren hain toki ezberdinetan, uretan, baten beiran edo diamante batean. Saiakera askoren ondoren, 1676an Isaac Newtonek argitu zuen misterioa. Honela mintzatu zen Newton jauna. Enegela ilundu dut eta ate baten erdian zulo bat egin dut. Zuloaren aurrean prisma optiko bat jarri dut, handik sartzen zen argiaren aurrez aurre. Gelako paretetako batean eguzkiaren irudi koloreztatu bat formatu da. irudi honi eguzki espektroa deitu zion. Espektroan agertzen den kolore zerrenda, honako kolore hauek osatzen dute. Urdinak, zianak, berdeak, horiak, laranjak eta gorriak. Argia banatzean, koloreak beti orden berean agertzen direla ere, Newtonek aurkitu zuen gorria mutur batean eta urdina bestean. Argi izpi batek, olio geruza baten gaina erasotzen duenean ere agertzen dira espektroaren koloreak. Baita, argiak ahate baten lepoko lumak erasotzen dituenean ere. Kolore aldakor eta indarge hauei iridizente deritze. Kolore diztiratsu horiek, aten, lepoko, lumek, argiaren izpiak desbideratzen dituztelako sortzen dira. Baita, gainazal gardenak zeharkatzen dituztenean ere, esaterako, xaboi burbuilen gainazala zeharkatzen dutenean, edo, diska kompakto baten gaina erasotzean. Efektu honi, argiaren difrakzioa deritzo. argi espektrorik handiena eta ikusgarriena dudari gabe ostadarra da. Ostadarra euri tantek xurgatutako eguzki izpien argia islatzen dutenean sortzen da. Eguzkiaren argiak tanta bakoitza zeharkatzen duenean espektroa koloreetan banatzen da. Izpi bakoitzak tanta bat zeharkatzen du eta albokoan islatzen da aldi berean, tanta hori ere zeharkatzen du eta beste batean izlatzen da. Izpi horien guztien batuketa da, ostadarra. Ostadarra, oroar, arku bakar bat bezala agertzen da. Batzuetan, kolore aulagoak dituen bigarren mailako arku bat ere agertu hoi da lehenengoaren gainean. Bigarren mailako ostadarronen koloreak lehenengoaren kontrako ordenean daude. Urdina goian eta gorria behean. Efektu hau tantak jasotako izpi bakoitzeko bi islatzeko beste haundi direnean gertatzen da. Zenbat eta hundiagoak diren tantak, orduan eta kolore garbiagoak eta distiratxuagoak izango ditu ostadarrak eta euren bidea zabalagoa izango da